esan dezakegu azken 100 urtetan bizitza aldatu dela ba, aurreko bi mendetan baino askoz gehiago. Historikoki, orain dela 200 urte, munduan batetik bestera zeuden desberdintasunak, ondoren egon diren egin alderatuta oso txikiak ziren. Europarrak Amerikara konkista egitera joan edo Afrikan aritu zirenean, diferentzak ez ziren inondik inora horren nabarmenak. Atzera begiratzen badugu, azkenengo 200 urteta, orain dela 200 urte, nekazaritzatik eta abeltzaintzatik bizi ginen, guk ekoiztutakoa jaten genuen, eta elkartrukean edo guk saldu, ekoiztutakoa salduta, lortzen genuen beste produktu batzuk, olioa, azukrea, baina ez zegoen ez zaborrik, naturat kematen zigun behar genituen produktuak, zuegurra, ura. Industria izan zen, gizateriari aurrera pide ikaragarria ekarri dion. Industrializazio aurretik, ez da konsumadorra, industrializazio aurretik bizitxaropena ez zen 40 urtetara iristen. Europan ere, umen erena edo erdia, bost urte baino lehen hiltzen zen. Ez, erromatarren garaian, Hendela, 140 urte. Industrializazioa izan da hori aldatzea albidetu dena. Industrializazioa da, albidetu dena, giza produkzioa. Horren beste handitzea, janaria horren ugarizatea, etxen kalidadea ikeragarri hobeagotzea. Industrializazioarekin batera kapitala etorri zen, eta kapitalarekin batera hazkunde ekonomikoa. Eta gu produzitzen genuenetik bizi beharrean, ziginen kapitalarekin erosten gauzak. Eta kontsumoaren gizartea sortu zen. Baita ere ura eta argi indarra etorri ziren etxeetara, teknologia berriak, irratia, telebista, ordenagailua, interneta, hegazkinean bidaiatu ahal izatea, eta ongi izatearen gizartea sortu zen. Hori leheno ezin zen, zerati leheno, nahiko lozun jende odanak jatekoa lortzarekin, orduan ezin zen bideratu biztanleriaren 104 bat ikerketa egitera. Hori dena industrializazioak ekarri du. Baina, garo, leku batean sortu zen. Sortu den leku horretan, urte, 200 urtetan ikaragarrizko abantaila eman dio gainontzekoekiko. Energia sortzeko, erregai fosilak erabiltzen hasi ginean, eta askotan erregai fosil hauek lortzeko hegoaldeko herrialdetara joten genuen. Iparra, Estatu Batuak, Europa, herrialde garatu bezala gelditu zen, industrializazioa bertan garatu zelako, eta hegoaldeko herrialdeak, Afrika, Hego Amerika, Asiak osati batzuk, pobretuak, herrialde pobretu bezala. Bertan industrializazioa etzelako hainbeste garatu, baina benetan herrialde garatuak herrialde hauetara jotzen zuten, bai erregai fosilen bila, bai mineral bila, eta bai lehen gai bila. Gure posizioa laburtzeko lehenengo litzateke guezkiala klase media gu aberatsagea. Euskal Herritar praktikamente danak munduko 110 aberatsenen gaude. Ez 150, 110. Mundu gutxi gora bera momentu honetan hiru zatitan banatu zenezake. Munduan 8.000.000.000 pertsonaia. 1.000.000.000 gea aberatsak. Eta horra haude, Europar danak, Estatu Batuak, Kanada, Japon, Australia, hoi gaude. Golfo Persikoko Arabia Saudita, holako bat ematen lehike, baina hoi dia 1.000.000.000 aberatsak. Klase medioa nortzu dia. Klase medioa da Europa ekialdea. Bulgaria, Rumania, Hungria, Magrebe dana, Afrika iparralde dana, Egipto, Marruekos, Hego Amerika dana, Argentina, Brasil, Kolombia, momentu enten Txina bera, Asiaren zati handi bat. Hoi dia klase medioa. Eta gero dia behartsuak, eta behartsuak dia beste 1.000.000.000. Eta benetan behartsuak dia Saharazpiko Afrika, Afrika beltza, eta Asia hegoaldea. India, Bangladesh, Pakistan, Afganistan, Nepal, hortxe. Ezatik eta hori du munduak. Eta gu gaude, aberatsetan. Munduko populazioa asko hasi da azken urteetan. Eta gehiago gara, eta gehiago kontsumitzen dugu, eta energia fosil gehiago erabiltzen ditugu. Eta honek egiten duena da, CO2 gehiago isuri atmosferara, eta berotegi efektua sortu.
mundua, lurra, berotzen ari da. Eta berotze horrekin, ba, lehorteak agertzen dira, suteak, ur falta, poloak bertanko izotza desegiten ari da, itsasoko ur maila igotzen ari da, eta guzti honek, ba, larrialdi klimatiko batera eraman gaitu. 25 urte hauetan, nabarmen handitu dira zikloi eta antzeko ekaitza tropikala handiak. Zikloien ugaritze hori aldaketa klimatikoagatik gertatzen ari da. Aldaketa klimatikoa CO2 isurketengatik gertatzen ari da. Eta azkeneko 40 urtetan isuri den CO2-aren zati handiena guk isuri dugu. Orduan gu hemen gure berebiletan, gure aire girotuan, gure estufan, gure arropetan, gure altzaritan, gure etxeetan, horren besteko konsumoz egiten dugun hori, egiten nahi da, Mozambiken, esfortzu handiz, azpiegitura miserable bat itxa lortzen duten bakotxen, urte beten tifoia etorri eta erdina eramatea. Gaur egungo kultura da, ba, beti gehiago erosi, gehiago kontsumitu, zuk merezi duzu, zergatik ez, erostea gauza ona izango balitz bezala. Erosi, erosi eta erosi. Baina benetan mundu bakarra daukagu eta bertako baliabideak mugatu da dira. Eta ezin dugu hasi infinituki. Hori da gaur egungo kapitalismoaren lema, ez? Hazkunde ekonomikoa beti ona dela, baina ez dauka zertan. Ez baliabideak mugatu direlako. Eta deshazkundea bezalako beste alternatiba batzuk analizatu beharko genituzke. Ze posiziotan gaude, munduaren kontestuan, gaude kutsatzaileen posizioan. Guk kutsatzen dugu, tokatzen zaiguna, baina asko zailago. Aldaketa klimatikoa hitz egiten da, CO2 isurietan, gutako bakotxak bataz beste 8 tona CO2 isurtzen diturtean. Ego Amerikar bataz bestekoak 2 tona isurtzen ditu. Guk 3 bider gehiago. Sahara azpiko Afrikar bataz bestekoak urrutitik ez du tona bat isurtzen. Bueno, alde batetik esan dugu gutxiago kontsumitu, eta beste alde batetik gutxiago kutsatu. Gero eta gutxiago kontsumitu, eta kontsumitzen dugun hori kilometro zero edo bertakoa baldin bada asko zobe. Baita ere berrerabili, konpondu ondatzen diren gauzak, eta sortzen den zaborra aldan gutxiena izatea. Zer gehiago egin dezakegu, produktu ekologikoak erosi, eta ez masiboki eta kutsakorra diren ongarriekin produzitutakoak. Zer, ziurrenik mundu hobego bat egiteko hemen bizian jende gehienatzeko eskuragarrien degun ekarpena da kutsatzea. Gure kutsadura pixka batez asko jaistea da. Zer, tira eskura daukagu, ez da zure familia utzita hiru urte edo nora baitera joan beharrik. Gizarteko pertsona batek egin ditzazken bi ekarpen nagusiak horiek dira. Gainontzeko munduarekin bidegabeko izateari utzi, edo ez horren bidegabeko izan, eta garapenerako lanak bultzatu eta lagundu eta sustatzeko baliabide ekonomikoen ekarpena egitea. Horiek lirateke egin daitezken bi gauza nagusiak. Nola kutsatu dezakegu gutxiago, adibidez, kotxea gutxiago erabilita, garraio publikoa gehiago erabilita. Gaur egun jarrera zein da. Gaur egun jarrera nagusia, bai nik kutsadura jestaren alde nago, baldin eta deus aldatzen ez diazuten. Gasolina ezin diazu hilo, gasa ezin diazu hilo, nik bidaiatzen jarraitu nahi dut, nik jarraitu nahi dut Getarian bizitzen eta Zumarragan lan egiten. Egunero 100 kilometro autoz egiten. Edo nik jarraitu nahi dut bi persona bakarrik 80 metroko etxean bizitzen. Nik jarraitu nahi dut urtean 4 bider eskapada bat egiten. Nik behar ditut 25 kamiseta.
emaitza ezingo da aldatu, zeo zer aldatzen ez bada.